Kaixo, gu Anaitasuna ikastolako 6. mailako ikasleak gara. Eta kontsumo jasangarriaren buruzko esperimentu txiki bat prestatu dizuegu. Hemen kakao poti bat dugu. Zuen ustez, zer kutsatu eta zikintzen du gehiago uretan disolbatuz? Kakaoak, plastikozko zati batek, ala inguruko papelak? Hori aztertzeko, uraz betetako hidrogarantzietan produktu horiek botako ditu, eta gero irabiatu egingo dugu. Nik kakaoa botako dut. Nik poteko etiketa apurtu eta botako dut. Eta nik plastiko. Kakaoa biodegradablea da. Disolbatu egiten da eta ura zikintzen du, baina ez da kutsakorra. Papela birrindu egin da eta ura apur bat zikindu da, baina ez da oso kutsakorra. 2 edo 5 hilabetetan uretan desagertuko delako. Plastikoak ez du ura zikindu, eta itxiro batean ez dirudi kutsakorra edo kaltegarria denik, baina ehundaka urte behar ditu desagertzeko. Guk botatzen ditugun plastikoak ibaiak eta itsasoak kutsatzen dituzte, begira argazkia. Mikroplastikoak plastiko txikiak dira, eta ibaietara eta itsasotara joaten dira. Arrainak eta beste animali batzuk janaria dela uste dute eta tragatu egiten dute. Plastiko horiek ez dira digeritzen eta animalia gaixotu egiten da. Begira argazki hau. Gizakiok animali hori jaten dugunean, gogoratu elikakatea, mikroplastikoa gure gorputzera iristen dira eta kalte egiten dira. Gogoratu plastikoak petroleoz eginda daudela. Begiratu argazki hau. Horregaitik gogoratu 3 arauak. Plastikoaren erabilera murriztu. Plastikozko ontziak berrerabili. Eta balio ez digutenean, berziklatu. Agur!